Eskumuturreko tolestaileen isometrikoak. Aulki batean eseriko gara, mahai baten aurrean. Ukondoa 90 gradura tolestuta, eta eskumuturra zuzen. Esku gaina mahai gainean jarriko dugu, eta kontrako eskua gainean dugula, saiatuko gara eskua mahai gainetik altxatzen. Ariketa isometrikoa denez, ez da mugimendurik egon behar, ez eskumuturrean, ez atzetan. Uskurdurari 10 segundoz eutxiko diogu, denbora bereko atsedenarekin. 10 errepikapen egin arte.